Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan monomioak zer diren eta zeintzuk diren bere ezaugarri nagusiak ikusiko dugu. Monomioak adierazpen algebraiko sinpleenak dira. Monomioak letraz, zenbakiz eta eragiketa ikurrez osaturik daude, baina monomio batean ez dugu inoiz aurkituko ez batuketa, ez kenketa ikurrik. Monomio batean koefizientea eta letrazko zatia bereizi ditzakegu. Koefizientea zenbakia da eta letrazko zatia letra eta letraren berretzailea. Monomioen beste ezaugarri garrantzitsu bat bere maila da. Monomio baten maila jakiteko egin behar duguna letrazko zatia zenbat biderkagai dituen kontuan hartzea da, bai? Ikus dezagun hainbat adibideekin. Bi isa monomioan bere koefizientea bi da. Bere letrazko zatia isa eta bere maila letrazko zatia duen biderkagai kopurua. Beraz, isa bakarra dagoenez, letra bakarra dagoenez, monomio honen maila bat da. 3a b berdau monomioaren koefizientea 3 da. Bere letrazko zatia a, b, berdau. Eta bere maila letrazko zatia duen biderkagai kopurua. Beraz, a bakarra gehi lau b. Hau da, 5. Monomio honen koefizientea bat da. Letrazko zatiaren aurrean zenbakirik agertzen ez denean, koefizientearen balioa bat da. Letrazko zatia isa kubo. Eta bere maila letrazko zatia duen biderkagai kopurua. Kasu honetan, 3. Zenbaki baten koefizientea zenbaki hori da. Letrazko zatia ez duenez, bere maila 0 dela esaten dugu. Amaitu baino lehen, antzeko monomioak zer diren azalduko dizuegu. Antzeko monomioak letrazko zati berdina duten bi monomio dira. Adibidez, bi isaren antzeko monomio bat, 3 isa izango ditzateke, bai? Letrazko zati berdina dutelako. Monomio honen antzeko monomioa, adibidez, 5a b berdau izango ditzateke, bai? Letrazko zatia berdina delako. Eta beste monomio honen antzeko monomioa, 6 isa kubo, adibidez. Bai? Hauxe zen da guztia. Gogoratu, YouTubeen eta web orrialdean jarraitu jakindun.